Gehiago jakiteko gurekin dugu, Koldo Rodríguez, Herri Urratseko koordinatzaile egunon. Bai, egunon. Beno, nola doaz prestaketa lanak? Bueno, badoaz, eguraldiak ez du askoi laguntzen Montairako, baina badoaz eta egia esan zeruari begira gaude. Horixe bera galdetu behar nizun, ikusita gaur seguraldi dugun ez dakit kezkarik handienetako izan daiteke hau? Bai, ze gogorra da esatea Ipar Euskal Herrian euskararen irakaskuntza eta zehazka beti zeruari begira egon behar dela, ze egia esan herri urrat bezalako egun bat guretzako ekonomikoki sekulako arnasa da. Baina, bueno, pozik lanean, uste dugu, aurten sekulako herri urratza antolatu dugula eta antolatuko dugula, eta, bueno, egia esan ezin gaien ez egon horren peskizan, lanean eta gogotzu. Oraindik gogoan dugu, nola, 2023ko uholden ondorioz bakinkalarrien izan zela Herri Urrats eta ondoren uholdeare izan zen elkartasunarena. Honek markatu utzi du Ipar Euskal Herriko ikastolen festa? Bai, markatuta utzi du eta egia da, eta beti esaten dugu oso tristea dela, eta horri nolabait ere konponbide eman behar zaiola, zehazke ezin dela egon zeruari begira bere proiektuak aurrera atera izateko, ezta? Eta zoritxarrez oraindik gaur egun, hori errealitate bat da gurean. Asko markatzen du egiten duen eguraldia. Gero egia da, Euskal jendarteak duen emaria edo borondatea laguntzeko ere oso handia dela, eta horrek laguntzen du, baina egia esan horrekin bukatu beharko genuke, eta hori bukatzeko bidea jarri beharko lirateke, eta hori da erabaki politikoak dira azkenean. Justu Herri Urratsen berezitasuna hori ere bada, ez da ausaz festa bat egitea beharrak bultzatutako ekimen bat dela? Bai, da beharra bultzatutako ekimen bat, ze egia esan proiektuak handiak dira. Aurten Katxalin Elizalde kolegioaren bigarren zatiaren obra ordaintzeko da jasoko den diruaren zati bat. 5 urtera etorri behar zen obra bat da, eta azkenean 2 urtetara etorri dena. Horrek erakusten du ere, zehazka gero eta errealitate handiagoa dela, eta gero eta ikase gehiago ditula, eta gero eta behar handiagoa ditula, eta horri erantzuteko. Eta gero, ez dakit, bere sortu zen eta gertatu zen, Arbero ikastolak zu hartu zuela Herri Urratza aurkeztu bezperetan, eta ikastola berreraiki beharra dagoela, asegurantzak zati handi bat bere gain hartzen du, beste zati batez, eta ikastola hori berreraikitzeko ere erabili beharko litzateke, aurtengo Herri Urratzen jasotzen den sostengu guzti hori. Horre Arberoako ikastola aipatu duzu, baina hemen gurean ere izan genituenean, sehaskako arduradun edo berriak, aipatu ziguten ere lanbide heziketan bidea zabaldu nahi dela, honetarako ere beharra izango da? Bai, nik uste dut hori hurrengo urteko Herri Urratzen helburua izango dela. Momentu honetan zehazka bigarren lizeoa irekitzeko prozesuan dago, bigarren lizeoaren inguruko debate prozesu baten dago, eta bigarren lizeo hori errealitate izango da, segurazki hurrengo urteetan, eta bigarren lizeo hori eraikitzeko beharko den sostengu ere handia izan beharko du. Erik Etxartek iragarri zigun lanbide heziketako bide berri hau, baina pixkat kokatuaz festan, urte honetarako elgarrekin leloa erabili duzu, zer esan nahi duenek? Elgarrekin leloak esan ditu gauza asko. Lehenengoa, egungo individualismoa markatzen duen mundu honetan, gu kontrako norabidean goaz, ze individualismoaren apostu egin beharran egiten dugu elkarrekin hori, elgarrekin egite horren aldeko apostua. Gero, elgarrekin hori nolabait ere omendu nahi du ikastola komunitatea eta euskaltzalegoen komunitatea. Ze elgarrekin hori elgarrekin ez bagenu egingo, ezinezkoa izango litzatekelako besteak beste Herri Urratz bezalako beste erraldoi bat aurrera ateratzea, ero zehazka bezalako proiektu bat gero eta indartsuago izatea. Eta gero, beti, eta azken aldian esaten nahi gana, elkarrekin indartsuago gara. Eta azkenean elgarrekin gauza handiak eraiki ditugu, eta horri omenaldi bat izan nahi du elgarrekin lema horrek. Ez da nolabait ere ikastola komunitateari eta auzolanari, egiten den auzolan erraldoi horreri. Bereziki lanean ikusiko ditugu, igande honetan, baina baita ere gainontzeko honetan ere, sehaskako guraso asko, ez dakit, baduzu datua gutxi gorera zenbat pertsona mugiaraziko dituzue txandetan eta baita ere muntak eta lan hauetan. Bai, aste honetan, bi arrazi eta astelena bitartean, 2000 lagunetik gorak ingo dute lan,
eta bueno, horrek erakusten du auzolan honen dimentzioa, ezta? 2000 guraso eta euskaltzale lanean, zehazka errealitate fuerteago eta zehazka nolabait ere behar duen sostengu hori jasotzeko. Horre gainera ere, zakite, entzun dugu hasieran, urte honetako kantua elkartu egin dira, Dupla eta Pantxoa eta Peio, zakite, kantua bera arrakastatxo izan da? Bai, hor ere Duplari, kantu egitea eskaini genionean, eskatu genion elgarrekin filosofia horrekin egitearena, ezta? Nolabait ere ez izatea Dupla bakarrik, baizik eta elgarrekin hori ere abestian presente gotea, eta presente dago, alde batetik Pantxoa eta Peiorekin, beste alde batetik Pisorekin, eta nolabait ere, aurten ere beste helburuetako bazen, nolabait ere jende gazteari aurreko abeslariak edo aurreko euskal musikaren referente izan direnak ezagutaraztea, eta kasu honetan, jende helduari ere, euskal musika berriaren referente horrek ere ezagutaraztera ematea. Hor dago Piso, hor dago Dupla, euskal musika berrian, eta Pantxoa eta Peio, esan dezagun, antxinakoago, erosarrago hori, gaztegi erakuste ere, bere garaian Erramun Martikoenarekin lortu genuen bezala. Herri Urratsek ere badu bere bide propioa musikari dagokionez, proposatu egiten da Euskal Herriko talde ezberdinei euren ekarpena egitera, ostera gero ere Herri Urratsen kontzertu propio eskaini ahal izateko, pixkat urte honetan nola joan da kontua? Diozu programazioa dagokionean edo abestia dagokionean? Abestia eta abestia sortzeko prozesua, egiten diren proposamenak, okerrez banago, diska edo maketa bat ateratzeko aukera edo jarri zen? Ez, hor bi musikarekin bi kontu izatetu, aldatetik maketa lehiaketa izaten dugu. Hori da, lehiaketa. Azken urteetan, aurten bigarren aldiz egin dugu, nolabait ere aukera emateko Euskal Herriko talde berri guzti hoiei, Herri Urratsen egoteko, zen normalean izen handietara jotzen dugu, eta hori hola da. Baina, egia da, sekulako aberastasun musikala daukagule Euskal Herrian, eta nolabait ere, aberastasun musikal horreri bide egiteko, maketa lehiaketa antolatzea erabaki genuen. Aurten 29 taldek parte hartu dute, eta 29 talde horietatik Karena taldeak irabazi du, eta hor egongo dira. Eta bai, iaz 40 izan zian, aurten 29, eta ez itotza daukagu, eta hurrengo urtean ere egiteko asmoa daukagu. Nolabait ere, horrek bidea ematen diolako, normalan entzun ahalko ez ziren taldeak ere, Herri Urratsen entzuteko. Horre, kantuan ere parte hartu duten Pantxoa eta Peioak Euskadi Irratian esan zuten, beraien garaiko borroka izan zela irakaskuntza sortzea eta gaur egungoa Euskara kaleko hizkuntza bihurtzea. Zer hausnartuko zenuke honen inguruan? Egia dala, ezta? Eta nolabait ere, euskara salbatuko bada erabilerari esker izango dala. Ze gertatzen da, erabilera hori bermatzeko ezagutza bermatu behar dela. Eta gaur egun, Ipar Euskal Herrian ezagutza bermatzeko modu eta aukera bakarra jende gaztean, kontutan eukita soziolinguistikoki zein den egoera, hori eskola dela, eta kasu honetan hori bermatzen duen bakarra zehazka dela. Eta beraz, esan dezagun, etorkizuna ez da oso garbia. Bai, zehazka gaur egun duen egoerarekin eta egungo termino politikoetan jarretzen badugu zehazkarekin, egoera iluna da. Egia da, gero eta ikasle gehiago ditugula, ikasle horiei erantzuteko gero eta behar eta baliabide gehiago behar ditugula, baina nolabait ere horiek ez dira etortzen, ero horiek lortzea zaila da. Bai, hitz politak entzuten ditugu, Frantziatik, Parisetik, baina oraindik gure ikasleak azterketak frantsesez egiten jarraitzen dute, baliabideak ez dira igo 20 urtean, kontratuak berritzeko daude, eta eta nolabait ere, borontate politikoa falta da, eta borontate politiko hori nolabait ere sortu beharko dugu, eta hortarako mobilizatzea beharrezkoa da, eta Herri Urratseri hortarako aukera bat bada, ez da, hori aldarrikatzeko. Nolabait ere, behingoz, zehazka serio hartu behar dela, eta politikari irakusteko, zehazkari zor zaiona eman behar zaiola, behingoz. Horre, sustenguare areagotzeko erleen kanpaina ere, errezainen kanpaina ere hasi zenuten, nola joan da? Badoa gutxika, eta helburua zen 5.000 lortzea, erdia dugu egun lortua, uste dugu hurrengo egunetan beste erdia lortzeko aukeran egongo garela, oso kanpaina xumea da, azkenean helburua oso xumea zen, eta badoa, gehiago baita ere zen elementu komunikatibo bat izatea, eta nola baita ere erleak Euskal Herri osoan zabaltzearena, eta pozik gaude kanpaina ematen nahi denarekin, eta eukitzen nahi den zabalkundearekin. Aipatuko dugu ere programazioa, hor musika talde ezberdinak izango direlako holtza gainean, ez dakit zer nabarmenduko zenuke, ze izango dugu ikusgai?
Ez dakit, bueno, azteko eskertzekoa da euskal kultur munduak eta kasu honetan euskal taldeek egiten duten indarra herri urratsen egoteko, ezta? Ze indar hori ez balukete egingo eta indar ekonomikoa sari gara, ba, bueno, ezinezkoa litzateke egiten dugun edo daukagun programazio hori osatzea. Gauza asko aipatuko nituzke. Lehenengoa, emakumearen presentzia eszenatokietan, hori azken urteetan nolabait ere gure helburu bihurtu da, eta uste dugu aurten ere bete dugula. Eta holan, kontzertu batzuk aipatzekotan, hola Salvador aipatuko nuke, Xune egongo da ere, Duple egongo da, nola ez, eta gainera sorpresa handi batekin. PLT egongo da, Maskak bezalako talde bat egongo da, aurten Gipuzkoan Ipar Euskal Herriko estenari eskainitako estena badaukagu, eta bertan pasatuko dira Ipar Euskal Herriko talde ezberdinak, eta ez dakit, ez da aspertzeko astirik egongo, musika mota ezberdina, espalak ere hor egongo da, ingot ere, itziarritu inokin, ez dakit, ez da aspertzeko aukerarik egongo, eta benetan egun polita izango da. Eguna polita izan darin ere informazio praktiko pixkat ere landu beharko dugu, izan ere beti izaten da elako ere senperera heltzea erronketako bat, han bertan auto asko pilatzen direlako, baina horretarako alternatibak ere badaude mai gainean, zeitzu dira, zer egin behar dugu lasaiago heldu ahal izateko? Bai, bueno, herri ezberdinetatik autobusa jarria daude, Hendaian bertatik autobusa daude goizean, beraz jendeak aukera du metro hartzeko eta herri urratzeko autobus txartela aurretik hartzeko, Saia ostatuan. Eta gero, kotxe hurbiltzen direnei, lasai hurbiltzeko, Senperen bertan aparkatzeko aukera handia dagola, eta gainera egun guztian zehar nabetak ibiltzen dira Senperetik Lakura bitartean, denbora guztian, eta bueno, hurbiltzeko pazientziaz, ze errepidea direna dira, baina lekua badagola eta hurbiltzeko. Egia esan garraio publikoarekin badugu arazoa iparraldean, azken urtean apostu egin dugu txitxakekin garraio publiko hori bultzatzeko, baina batez ere Ipar Euskal Herritik, Hego Euskal Herritik zailago dago, eta beraz, Hego Euskal Herritik heltzeko modua, autobusak, herrietatik antolatzen diren autobusak edo kotxea da, eta bueno, aparkalekuak badaudela eta lasai hurbiltzeko. Guzti hauekin gaditzen era, Koldo Rodríguez herri urratxeko koordinatzailea, egun oparo izan da dila igandea. Eskerrik asko.